Kaixo guztioi, zer moduz, gurekin arratsalde atsegin bat pasatzeko prest, etzarete damutuko, zeren eta gaurkoan hemen Euskal Citin bi gonbidatu bikain izango ditugu. Honezkero zain egonen dira, beraz goazen gure gaurko gonbidatuak ezagutzera. Arratsaldeon, prest ditugu gaurko gure gonbidatuak, lehenik eta behin, mila esker, Xaloa Telebistara etortzeagatik, ona, Euskal City saiora. Gaur gainera, Euskal munduko bi lagun garrantzitsu ditugu hemen, baina igual, hobeto aurkezpenak zuek egiten badituzu zuen buruarenak. Zurekin hasiko naiz, nortzara, nondik zatoz, kontatu iguzu. Bueno, nik Maialen naiz, txika sobresalto, nire musikari moduan jartzen. Horrela zare ezagunagoa, ez da, hori da? Bai, Atarrabian jaio nintzen, Iruñan bizi naiz, eta hori, garbitzaia ere naiz, gero alkilerra ordaintzeko, baina... Behartzen zaitu, ez da, egoera garbitzaien moduan egitera. Eta okerrez banago diskatera duzu, kontatu iguzu pixka bat. Bai, sobresalto deitzen da, uste dudalako bizitza sobresalto bat dela. Eta hori oso pozik nago, beti gauza berriekin ere, eta hori oso banda polita daukat nerekin. Kontzertuak ematen ere ibiliko zara, ez da? Bai, saiatzen naiz, hemen Iruñan batzuk egiten, gero saiatu gara ere beste hiri batzutara joaten, eta pila bat gustatzen zain. Zue, ongi, zenbat kontu kontatuko dizkiguzun gaur zure proiektuaren inguruan. Eta ean hor dugun beste aldean, zaitugu, bai, kaixo? Aitzol zara, hemen Iruñerrikoa zara, nondik zatoz? Barainaingoa, eta beraz, lanbidez Unibertsitate Publikoko matematika irakaslea naiz. Matematika irakaslea zara, baina horretaz aparte, dakigu idazlea ere bazarela. Horretaz aparte idazlea ere, bai. Eta momentu honetan, kasualitatez ere, Euskal Idazleen Elkarteak Nafarroan daukan ordezkaria. Baita ere, lana izango duzu orduan, ez da? Hori txandaka tokatzen zaigulako. Hori da. Behigarria egin zait, beti esaten da, pertsonok edo letrak edo zenbakiak, ez da? Eta zure kasuan bi gauzak ematen zaizkizu ondo, ez da? Bi gauzetan moldatzen zara ongi. Bi gauzak direlako garrantzitsuak, ez da? Hori da. Justu ere zientziak irakasteko, testuen bitartez lantzen ditugu hainbat liburu eta baliabide eta beste. Azkenean biak uztartzen direla, ez da zela bakoitza bere biek. Ez dago inolako banaketarik bien artean, justu ere. Are gehiago, nik esango nuke zientzialari profesional gehienak oso literaturzaleak direla, hor da. Bueno, bikote, gaur badakizue solaskideak izango zarela hemen Euskal Citin, eta alde batetik nahi genuke, zuek euskararekin izan dituzuen esperientzien berri ematea, euskaldun berriak zareten, euskaldun zarrak zareten, zuen lanbidean zenbateraino erabiltzen duzuen, edo zuen inguruan, eguneroko bizitzan, eta bestalde biok ere dituzuen lan interesgarri horien berri jakin nahi genuke. Beraz, bakarrik utziko zaituzte, bakarrik, musika duzue, edo kontzertutxo bat goiko plantan baitugu, baina, ziur primera moldatzen zaretela, hor egongo naiz, adi entzuten zer esaten duzuen, eta gero itzuliko naiz zer moduz ari zareten ikustera, eta galdera batzuk egitera, eta, gero arte orduan. Gero arte. Pinarekin, gero norbait emango ditza plastikoaz, baina pinarekin. Maialen, Atarrabia, 24. Musikaria, saiatzen naiz gutxienez. Zerra. Gutxi egia esan, nire bikotearekin batzutan, lagunekin batzutan. Zukaz. Ez. Eta zuk ere Barainainen ikasetzen duen. Bai, azkenean beti sentitzen dut bizitzak bultzatzen direla Barainainera. Noski, dakizu zergatik den? Zergatik? Barainain delako munduaren epizentroa. Egia da, fijatzen baldin bazara, Iruñerria garrantzitsua da
ez Iruñegatik, baizik eta Barainainengatik. Dagoelako hor, justu erdi-erdian behar den lekuan. Eta oso importantea da, Barainain ere baiz, ondoko herrian antolatzen dituzte oso festa politak, bai, San Ferminak deitzen dira. Niri ez zaizkit gehiagi gustatzen San Ferminak. Zizkizuela gustatzen? Baina zu musikaria zara? Ja, baina pila bat agobiatzen naizen beste jende, ez dakit, azkenean agobiatu egiten naiz, eta kontzertuak ikustera eta horrela, bai, baina gero etxera, eta gauez ezin ditut ikusi. Ez, ja gauez, jendeak egiten duelako pixa azar guztietan, eta hola... Ez dut gustoko, gainera gero joaten zara paseo bat ematera, eta dena dago zikina, eta ematen dit, ez dakit nik maite dut Iruña, eta gero joe. Osea, kontzertuak ordan gustoko dituzu, baina hola formato txikikoa. Bai. Hola, zerbait intimoagoa edo. Kantautoreak pila bat gustatzen zaizkit, uste dut zuri ere erranduzu kantautoreak. Bai, hori da. Eta injustu ere, zuk diska bat atera duzu, orain dela gutxi? Bai, atera dut, bueno, igual ja egingo du urte bat. Denborak pixka bat joaten zaizkit, baina bai, atera dut nire lehenengo diska, eta oso pozik nago horrekin. Ara. Eta zu liburuekin nolakoa da industria hori zer, eske ni hasi nintzen konposatzen, eta gero diskoa egiteko momentuan konturatu nintzen egin behar nituela gauza pila bat abestiak ez zirenak. Osea, industria horretan nola da liburuen industria hori nola? Suposatzen dut, liburuaren industria izan daitekeela diskogintzaren industriaren oso antzekoa. Ze azken batez, bueno, ekonomikoki behintzat, bai, seguru aski, ezta? Zeren, imaginatzen duzuk disko bat ateratzen duzunean, apenas ikusiko duzula disko horren etekin zuzenik, ez? Claro. Eta idazle bati pasatzen zaio oso gauza antzekoa. Beraz, alde horretatik nik uste, artista guztiak antzeko egoeran egon gaitezkela. Nik uste hori, liburu baten ehuneko 10 edo ateratzen du idazleak. Eta pentsazelako lana den, konposatzea ere bai, ez? Baina liburu bat idazteko, normalean egoten zara urte bete. Claro. Hasierako ideia daukazunetik, garatzen duzun arte testua, baina gero zuzenketak eta erakusten diozu editore bati, eta editoreak agian ematen dizu beste aholkuren bat buelta emateko eta beste modu batera formulatzeko eta beste, eta azkenean zuk hasieran izan duzun ideia horretatik. Gero ateratzen den Inprentatik ateratzen den arte. Eta margotu behar dela, ez? Azkenean portada, ez dakize, tipografia, eta nik gauza horiek ez nekien. Zer egin behar zen, ilustradora, ez dakize. Ez da baidak. Eta baita ere, zuzentzaile bat sartzen baldin badat artean, zuzentzen dizkizu testuaren zenbait aspektu, batzutan egiten du mina pixka bat. Ez da, iruditzen zaizu zuzenketa horiek, pixka arima kentzen diotela zuk idatzi duzun horri, ez? Niri pasatzen zait justu berdina. Gero musikariekin hasten gara produzitzen, ez dakit, eta batzutan, igual estruktura honetan, eta nire ematen dit horrela, ez dakit zer den, o ego hori, o baita ere hori, arima hori. Eta denbora pilo bat eman duzula ez horrekin, eta barrutik ateratzen dela. Eta mimatu duzu, eta eman dizkiozu mila buelta, ez da zure abestia. Ja, eske mina ematen du. Eta gero etortzen da hor diskoetxekoak, eta esatizu ezin duzu horrela jo, eta nola ez ez? Ni zerte handia daukat horrekin zen, diskoetxean uzten diat egiten nahi dudan, beti ongi iruditzen zaie. Joaten nahi zara ero, eta erraten diate, hala, zeide jo nahi eta nigo. Joaten nahi etxera horrela, oso pozik. Pizzari pina jartzea, hori da, pizzari egiten altzaion astakeriarik handiena. Denbora asko eman dut Italian bizitzen eta elidakete barkatuko bertako dizkideak. Aitzol lasa. Barainaindarra naiz. 40 urte, bete berriak. Lanbidez, matematikako irakaslea unibertsitatean, baina horretaz aparte, nire aisialdiko denboran idazlea ere banaiz. Euskaldun zaharra, bai, Barainaingo euskaldun zahar bakarretakoa, esango nuke. Euskaraz egiten dut ahal dudan eta jende guztiarekin. Egiten dut euskaraz bai familian, bai adiskideekin, eta baita ere ez ezagunekin. Lehenbiziko hitza euskaraz egiten saiatzen ez. Norekin hitz egin nahiko nukeen euskaraz? Euskaraz hitz egin nahiko nuke esate baterako
Euskal Herrian sortua ez den euskaldunen batekin. Azken boladan ezagunak egiten ari baitira internet bidez euskaraz ikasten dutenak eta halako jendea. Haietako batekin elkartuko nintzateke. Zukaz, beti. Ika egiten saiatu naiz, baina niretzat ez da batere naturala eta arraro sentitzen naiz. Kontuan hartu eta Iruñarra naizela, guraso Gipuzkoarrak ditu dela, Bizkaian ikasi nuela eta adiskide asko ditu dela Ipar Euskal Herrian, nik uste nahastu egiten ditu dela azkenean gauza guztiak. Posible da zure egunerokotasuna euskaraz egitea. Euskara hutsean egitea ez, normalki okinak berak ez duelako euskaraz egiten normalean. Zeinekin, grabatu duzu? Grabatu nuen nik bakarrik. Ados. Hasieran nik argitaratu nuen, baina gero Dromedario Records, Barainainen. Barainainen? Alena Ierdi. Ados. Eta gustatu zitzaion proiektua, eta berriz argitaratu zuen hor editatu, ez dakit teknizismo horiekin bilatzen ez baina, bai. Bai, bermasterizatu edo nola esaten zaio, horri? Ez dakit. Eta dena berdin utzi zidaten, baina portada dena gustatzen zaizue, bai, eta dena berdina. Horiek, grabaketa estudio daukate hor, zera, poligonoan? Poligono industrialean? Ez, dago, disketxea dago, Barainain, ez dakit, kalea eta horrela, ez dakit. Kaioa ondoan, justo gutxi gora bera, kale horretan. Eta hor daukate bulegoa. Hori, zera, auditorioaren ondoan, ez? Hor bertan. Zer auditorio polita daukaze, hori bai gustatzen zait. Noski. Barainainekin beti pixka bat horrelan ere mutikoa da Barainaingoa eta beti bazilatzen diot. Erraten diot oso urrun dagoela, zen nia Terrabian jaio nintzen, orduan Barainain beti iruditzen zitzaidan, ostras! Bai. Ordu bat... Bilabesaren laugarren lineak banatzen gaitu. Claro, pasada bat, baina punto batetik bestera. Hartu duzu noiz bait? Linea osoa, Barainera joateko? Claro, eske ni Aterrabian bizi nintzen eta Barainainen ikasten nuen. Arte eszenikoak alaitzen. Orduan, klaro, hor neukan kasi ordu bat iristen nintzen etxera, goze batekin, baina oso gaizki. Orduan hartu nien mania gainera beti hotza, eta nire esaten duen, Barainain. Baina gero bai hartu dut, gustatzen zait. Eta musikari pila daude, hori ere polita iruditzen zait. Bai. Egia esan bai, auditorio horretan gainera bari zure, pensatzen du zure moduko musikan jotzeko, oso akustika dona da du auditorio. Batzutan pentsatu dugu, baina azkenean inoiz ez dugu egin, baina badaukagu hor, bai, gustatuko litzaidake. Bai, eta grabaketak egiteko, zuzenekoak egiteko ere, soleko proposa da. Polita da. Txikitan bai kantatu dut oroitzen zerekin, zera azkenean ibili naiz gauza askotan baina, bai. Eta gero, maiazuk batxilergoa ere egin zenuen, ikusentzunezkoen batxilergoa egin zenuen alaitzen. Bai. Eta ez zenuten espektakulua montatu? Baina ez zen izan auditorio handian. Egin genuen, ez dut oroitzen duen egin genuen izan zen, baina... Badu sala txiki bat gero atzeko partetik sartzen zara, ekia sala. Ez zen ekian izan ez da ere, ez dut oroitzen. Zuk oso memoria txarra. Urte asko dira. Zuk seguro oso memoria ona daukazu, hainbeste gauza egiten dituzu. Idatzi, matematikak, musikari... Bai, bagizu, abadietako apaizek eta esaten zuten deskansatzea dela aktibitatez aldatzea. Honen bestez, liburutegian ordu asko pasatu dituzunean ikasten, deskansatzea ez da sofan botatzea, eta baratzera jeistea, tomatekin aritzera, hori da deskansatzea. Burua joten zaizu eta beste, baina nahi duzu beste eriketa mota bat. Eta zu denetari. Karo, horregatik gelditu gabe. Trukoa da etxean telebistarik ez izatea. Ja, guk ez dugu, badaukagu baina bakarrik seriak ikusteko. Hori da, sentitzen dut Xaloako lagunengatik, baina ez daukat telebistarik etxean. Baina, Xaloak internetaz ikusten dugu. Horregatik, nik ere interneten bidez dena, baina telebistan ez sentitzen dut beste pertsona batek erabakitzen duela nik zer ikusiko dudan. Eta ez diot zentzurik ikusten. Eta, hori, ez dut gustoko ere. Lehen ikusten nuen, gainera uste dut hor hartzen dizula, ez? Hasten zara eta orduan behin erran nuen ez. Hau ez da hona niretzat, ez dut uste nire buruarentzat deus aportatzen duenik. Hori da. Osa, pensa, ez? Gitarra jotzeko zenbat denbora kentzen dizun. Claro, eske ez du zentzurik. Eta ikusten badin baduzu pelikula bat o seri bat, beti inspirazio zerbait ateratzen duzu. Baina telebista ikusten
igual batzutan bai, baina ez duzu erabakitzen. Hondartza. Ba, denetarik horrela ikasi dut txikitatik orduan denetarik. Bai, gitarra. Bai, ez dut gehiago irakurtzen, egia erran, baina bai. Trabajo piso pareja zahararena. Ez dut gogoratzen. Ez dut gustoko. Bai, Almeria kontzertu bat egiteko. Iragarki pila bat ipintzen ezkizuta? Buruko mina, bilatzen nahi zerratut baina hau. Bai. Gurason etxean Baiz, gainera volumena igotzen dute, iragarkiak datozenean, volumena goraka, eta bai, gainera erdiloz daude ez, gola dokumental bat ikusten, eta bako batean. Igotzen zute volumena kolpetik, bai. Oso itxusia ez dut guztuko. Eta zu euskaraz idazten duzu, klaro? Noski, bai, beti euskaraz. Ez baldin bada lan kontuengatik. Esate baterako dela gutxi, enkarguz, Espainiako argitaletxe batek eskatu zigun unibertsitate mailako testuliburu bat sortzea, bigarren hezkuntzako masterretarako. Eta hori halakoak bai, halako lan ikerketa lanak edo horiek gaztelaniaz egiten ditugu. Baina bestelakoan euskarazko testuliburuak ere prestatzen ditugu, Udako Euskal Unibertsitatearen argitarapen zerbitzuaren bitartez. Eta novelak eta fikzioa beti euskaraz, bai, hori bai. Bai. Elitzaidak aterako horrela, gaztelaniaz idaztea, novela bat elitzaidak aterako. Claro, zuretzat ez da erosoa, ez? Ez da erosoa, ez da naturala. Naturala da euskaraz idaztea. Eta zu euskaraz amesten duzu? Bai, baita ere. Eske hori pila bat miresten dut eta gustatuko litzaidak pila bat, baina eske nik gazteleraz amesten dut. Eta nire inguruan gazteleraz egiten dut. Orduan gero abestiak gazteleraz egiten ditut. Naizelako eroso sentitzen azkenean esaldiak horrela ateratzen dira barrutik eta ezin ditut aldatu. Orduan gustatuko litzaidak pila bat noiz ben puntu horretara heltzea ez, eta euskaraz amestea. Bai, edarra litzateke, baina horretarako hori behar duzu konfidantza hori hartu ez. Nik uste hori polita dela, lehenengo aldiz nik ikusten dut orain, karo nizu baina zaharragoa naiz ez? Lehenengo aldiz ikusten dut nik orain Iruñerrian, hain justu ere, pixkat katalanei pasatzen zaiena, badakizu katalanek zer esaten duten, segun eta adiskideekin edo lagunekin nola hasi zuten harremana, gaztelaniaz hasi baldin bazuten biren artean harremana, nahiz eta biak katalanak izan, ohitura dutela gaztelaniaz egiteko. Eta alderantziz, beste batekin lehenbiziko hitza edo lehenengo elkarrizketa katalanez egin baldin bazuten, bordan hasten direla katalanez, ez? Eta nik uste orain, lehenengo aldiz ikusten dela pixka bat hori, ez, Iruñean. Egia da, euskaldun guztiek ez dutela euskaraz egiten, ohitura hori oraindik kostatzen delako, ez, falta zaigulako ohitura hori hartzea. Baina euskaraz geroz eta jende gehiago dakienaz, gertatzen da hori, ez? Igual, hasten baldin bazara euskarazia. Euskaraz hasten baldin bazara, badituzu gero boleto gehiago euskaraz jarraitzeko. Eta da horretxegatik, ez? Sartzen delako hor komponente afektibori, sartzen delako hor tartean. Bai. Gustatuko litzaidak. Eta gomendatuko didazu liburu bat euskaraz? Eske gazteleraz irakurtzen dut ere, eta azkenean erratu dut, baina nora lortuko duzu hori ez baduzu. Ze motako literatura gustatzen zaizu? Berdin zait, ze gustatzen zait pila bat poesia eta horrela pila bat gustatzen zait, baina gero ere ez dakit superheroiak gustatzen zaizkit, fikzioa pila bat gustatzen zait, orduan berdin zait. Mendia eta hondartza, egunaren arabera, eguraldiaren arabera, biak gustuko ditut. Ze musika mota entzuten dudan? Normalki entzuten ditut kantautoreak eta guztien gainetik Ruper Ordorika. Bai, jotzen ditut, urtetan izan naiz txistularia. Barainengo txistularietan izan naiz txistularia urtetan, naiz eta azken boladan utzia daukadan. Eta Iruñean badugu ere holako musika talde bat, gitarra jotzen dut bertan, Ostatu Ibiltaria izenekoa. Eta esate baterako San Fermin txikietan ateratzen gara kantura, tabernaz taberna. Irakurtzea gustuko dut, idaztea gustuko dut, eta bai, literatura zale amorratua naiz. Nire penarik handiena da, lanak ez didala uzten behar beste irakurtzeko hastea.
Epeka irakurtzen ari naiz Ulises euskaratu zuten duela urte pare bat edo, eta udako tarteak probesten ditut irakurtzeko, baina 3 kapitulo ditu eta liburu bakoitza uda batean irakurtzen ari naiz, berez oraintxe bukatu dut 2. atala. Azkenengo filma, seguru aski, Yamaguchi zinemetan ematen dituzten jatorrizko bertsioietako bat, frantsesez, bai, Jean-Luc Godardren halako pelikula bat. Txirrindularia naiz, asteburuetan ateratzen naiz txirrindarekin. Bai, urtero egiten dut bidaiaren bat edo beste, hain justu ere bizikletarekin. Fardelak ipinita ibiltzen naiz oporretan. Azken bidaia, bizikletan egin dugu Nantesetik Hendaiara arteko Atlantikoko kosta egin dugu, Frantzian. Nik orain momentu honetan, momentu hau delako, poesia irakurtzea gustoko baldin baduzu, orain dela gutxi sortu da argitaletxe berri bat, Balea Zuria, eta oso liburu gutxi atera dituzten momentu, 3 edo besterik ez, baina poesia egiteko gustu handiz ari dira publikatzen liburuak. Eta liburuak ez bakarrik hola poesia pila batekin bata bestearen segidan, baizik eta bakizu hola papar goxoa da, eta oso edizio zaindua. Portada uste dut gainera erliebean dela, hartzen da Moby Dick, balea horre erliebean. Eta papera pixkat hori ia pergaminoa balitz bezala. Orduan ez da bakarrik testuak oso onak direla, baizik eta gainera... Daukazula hor relikia bat. Bai, artefakto horrek berak ez, CD-ekin ere pasatzen da ez. Segun eta nola dagoen kanpoko karatula hori nola dagoen egina ez, hartzen duzu beste gustu batez ez. Baldatuko dizut gomendazioan ere diskagatik nahi baduzu. Dos? Begira. Behitu superheroia. Zezen ondo. Hau zuzera? Bai, saiatu nintzen, baina ez nekien, ilustradora bat egin zen oso. Begiratu ara gora? Bai, bai, noski zuzera. Argi dago. Baten dit pena handia, gauzak fisikoki galtzen direla, azkenean, interneten gatiko, ez dakit progresio hori ona dela, baina gauzak fisikoki etxean edukitzean nire pila bat gustatzen zait. Eta, gero garestia da, ez dakit, erreliebe hori egiten garestia dela, eta azkenean igual disketxeak igual ez dutela batzutan horretan inbertsorik egiten, baina uste dut garrantzitsua dela eta polita. Bai, ikuste hori badirela bi argitaletxe mota ez. Dirua atera nahi dutenak liburu gintzarekin, eta hori oso noblea da ere bai, ze bizi behar zara. Eta gero badira, beste argitaletxe txikiago batzuk, bereien helburua funtsean, seguraski bertan ari direnak, era bolondresago batean ari direlako, badute beste lan bat, eta horiek dedikatzen aldiote beste plus hori ez, gehigarri hori eta seguraski musikarekin berdina gertatzen. Bai, ni horrela sentitzen nahi zer osoagoa. Azkenean igual izanen da txikiagoa eta zailagoa da beste leku batzutara heltzea, baina ni nahiago dut gauzak ongi egita, ez dakit. Hori da, mimo pixka. Bai, eske bestela ez du zentzurik. Kariñoarekin. Gero bestuko diguzu ez? Bai, ni pozik pila bat gustatzen zait hitz egitea, baino gehiago batzutan nahiago dut jotzea. Bai, badutzeko dut hemen, horrengoz. Aber gustatzen zaizu. Bai, seguro baietz. Pixka bat arraroa da, Arraroa? Nola arraroa? Bai, abesti batzuk besteekin ez du zentzu handirik, estiloak. Zer ni kantautorea naiz, baina gero nire musikariak bat dator metal, bestea klasikoa, bestea indiago, eta horrela orduan egin dugun fusioa pop da, igual basez pop da, baina badaude gauza pixka bat arraroa. Horregatik da sobresalto? Bai, dena da sobresalto azkenean, portada da sobresalto. Disko ateratzeko ni egin behar izan nuen lan handia ordaintzeko dena izan da sobresalto orduan. Ongi jarri nion izena, baina ezin lorik hartu, orain non aurkezten dut. Ez nituen gauza guztiak kontutan eduki erabaki nuenean diskoa egitea, eta gero batean etorziztaizkian denak horrela. Gustatzen zait pila bat, gitarran dagoen horrela zulotxo bat deitzen dela Kutaway,
eta nire lagun batek deitzen dio toka guai. Erabiltzen dutelako horrela, tin egiteko eta horrek egin zidan grazia handia. Azkeneko kontzertuan bapatean gitarraren pastilla apurtu zitzaidan eta hasi zen eta momentu horretan. Nire ustez maitasun gehiago pertsonen artean. Batzutan iruditzen zait jendea horrela joaten dela mundutik eta ez gustatzen. Niretzat Nabarrerian eseri pintxo bat eta garagardo batekin lagunekin. Almeria pila bat gustatzen zait. Joan naiz bitan jotzera eta pila bat gustatzen zait. Janaria pila bat gustatzen zait. Lagun pare bat eta ez dakit nire gitarra. Oso buru txarra daukadala beti azten zaizkit pertsonen izenak, aurpegiak eta oso gaizki dago. Gorka Urbizu pila bat gustatzen zait. Eta harrapatu zintuen nola ustekabean. Bai, baina gauza pila bat ikasi ditut eta orain hurrengorako, baina orain daukat ekipo polit bat nirekin eta orduan orain espero dut gehiago disfrutatzea. Ze batzutan ahazten zait, hainbeste lan, zuri zaizu gertatzen hori? Bai, gertatzen zait. Nahi nuke idatzi, idazteko kapaz naizena, baina gehiago. Baina gero telefonoak jotzen du, eta laneko mezuak sartzen zaizkizu, eta joan behar duzu, hola, ez da? Claro, eske ez. Erosketak egitera, eta beste, eta... Bueltatu behar zara errealitatera, eta zu zaude hor zure txoriekin buruan. Bai. Horregatik gustatzen zait bizikletan ibiltzea. Ikasteburuetan bizikleta egiten dut, eta lanera ere joaten naiz bizikleta egunero. Ze momentu horretan, ariketa fisikoa egiten ari zaren bitartean, justu ere, etortzen zaizkizu ideia pila bat burura. Gero ez dituzu erdiak gogoratzen. Etorri bezala joan egiten dira. Baina gero tarteka txikitzen duzu baten bat, eta ematen dizu. Zu polita den hori gauzatxo horiek. Bai. Eta gero, txinparta horiek ez, etortzen zaizu txinparta bat, eta... Hori behar da, horrela hasten da ez igual. Baina gero hori da, esaten dute ez da aski horrekin, gero jarri behar zara. Eta egin behar duzu, gauzatu behar duzu ideia bestela. Eta zaila da, ni batzutan ez dakit non eseri, jartzen naiz hemen, hasten naiz boa ez, gitarra ez orain idatzi, baina hasten naiz horrela eta horregatik gustatzen zaizkit pila bat txakurrak ze. Ez zait gustatzen kirola egitea, baina txakurrak pila bat gustatzen zaizkit, orduan joaten naiz hori biltzera. Eta horrek bai, baina kirolarena oso gaizki, baina oso gaizki. Bai, kirola behartuta ez, egitearen ez duzunen bat ere gogorik. Txikitatik oso gaizkita batzutan erraten dut, ostras, abesteko, igual, maialen hona da, korrika egitera joatea, ez dakit zerbait, baina eski joaten naiz behin eta itzultzen naiz etxera horrela aserre, eta erraten dut, ez dakit non den hormona hori, nik ez daukat, kirola ez dit ematen hormona hori, ez dakit non den, baina bai, ibiltzea bai gustatzen zait, eta egia da gauzak sortzen direla horrela. Zuk zurekin bakarrik egoten, bere? Claro, berduzu hori momentutxo hori. Egiten dituz horrelako bidaiako, en plan, noa 3 egun nik bakarrik idaztera. Bai, tarteka bai. Esate baterako, duela gutxi, Gasteizen bada hor liburutegi handi bat, Sancho el Sabio zentroa deitzen da. Bere garaian, ez dakit zena, Arabako Diputazioarena edola, eta gero orain, ez dakit nola Kutxabanken esku geratu da, ez da? Fundazio bat da Kutxabanken barnean horrelako zehazar. Eta ikaragarria da, ze badute Gasteizeko kanpoaldean, bere garaian hori saiatu zen hor pelotazo urbanistiko bat egiten, baina gaizki atera zitzaien, ez? Orduan, ermitatxo bat dago, eta ermitako kriptan eraiki zuten sekulako zentroa, baina dago behan. Orduan, elizatik sartzen zara, baina gero eskailera batzuk jaitsi behar dituzu bera, eta behan badago sekulako kripta orain da liburutegi erraldoi bat. Eta gainera gordetzen dituzte horre artxiboak, hauetako kamara berezietan, temperatura eta ezetasuna ongi kontrolatuta duela mendetako dokumentazioa dagoan gordeta eta beste. Eta idazle batentzat, halako lekuak izaten dira paradisua. Ze alde batetik ez daitu inor molestatzen. Eta baduzu hor giro perfektu bat, isolamenduan egotekoan idazten.
Baina gero bestalde, nahi dituzun dokumento, bibliografia guztia daukazuan konsultarako. Ideiak hartzeko eta beste edo... Eta nahi duenak joan daiteke? Bai, ze publikoa da. Eta injustu ere, hori, nik uste daukatela hori, pixka bat etorkizunean, noizbait akaso apika Euskal Herriko liburutegi nazionala edo horrelako zer sortuko balitz. Hor dituzte dira nolabiteko instalazioak agian erabilia ahal izateko asmo horrekin, ez? Hombre, lekuak merezi du, Entzun dudan txisteriko berena. Esate baterako badirela hor bi pija eta batak esaten dio besteari, nola esaten da itsasoa, ozeano? Bai, esate baterako orain gutxi unibertsitatean izandako bilera batean, bideokonferentzia batean eta denbora luzez prestatzen ibili izanagatik ere, gero ezark ez zuen funtzionatu. Nire herriari zer falta zaizkio bidegorriak, bizikletaz ibiltzeko, auto gehiegi daude Garañinen. Nire herriak ez dauka gauza askorik ikusteko, urbanizazio handi bat besterik ez da. Beraz, Garañingo lakuan paseotxo bat eman eta lagunak kirol zerbitzuetara jaitsiko nintzateke zerbait egitera. Hondarribia, herri ederra da, eta udan, hain justu ere, mendia eta hondartza egiten ditugu Hondarribian. Jaizkilo dela igo eta horren ostean hondartzara jaitsi. Nire herritik eramango nuke esate baterako Garañingo liburutegitik hartutako liburu bat. Ez. Euskal munduan miresten dudan norbait, nor miresten dut nik. Esate baterako, Ruper Orderika miresten dut. Gertatzen dena da, ez zenez gauzatu kanpoko urbanizazio proiektua, porrot egin zuelako, izan zelako justo krisiaren horietako ideia brillante bat, hor diru pila bat inbertitu zen ezartarako ez. Geratu da gainera oso inguru politean delako erabat modernoa den instalazio bat, erabat degradatuta dagoen inguru batean, ezta? Bitxia da ez, hor bat batean. Industria pabelloi batzuk daude inguru guztian, asko hutsik, beste leku batzuetan hasi ziren eraikitzen, baina ez zuten ez ere egin. Eta kaos horren erdian, aurkitzen duzu erabat modernoa den, erabat berrituta dagoen instalazio bat, kristalezkoa eraikin ez, ermita bat kristalezko egitero batekin eta beste. Ze polita! Eta jetxi behar duzu eskia gantzen nola bera. Orain ikusi nahi du, joanen nahi. Bai, eta irekia dago, edo no sartu daiteke eta publikoa da gainera, beraz. Sart zaitezkean nahi duzuna egitera. Ze polita. Eta joaten zara askotan? Aukera izan nuen behin joateko eta nago nintzen, aste pare bat ez nago nintzen. Hala? Enzarratuta. Eta asko idatzi zenun? Bai, asko. Eta zenbat liburu dituzu? Nobelak bi. Eta izaten dira gainera hori, nik fikzioa idazten dudanean, idazten dut, zientzia beti agertzen da, liburu horietan. Beti dira zientziari buruzko edo matematikari buruzko kontzeptu edo gai bat hartuta, saiatzen naiz arilkatzen historia bat matematikaren edo zientziaren nozio horren inguruan. Eta solako bi novela ditut eta beste bat bidean. Eta gero beste asko matematikari buruz edo irakaskuntzari buruz eta halakoak ere bai. Iruditzen zait pasada bat, gainera matematikena ni beti eraman ditut oso gaizki. Baina nik uste dut igual ez didatela erakutsi modu polit batean, ez? Igual liburuekin eta ez dakit gero errantzi daten maialen, baina musika matematikak dira. Eta orain ulertu dut, baina txikitan erran nuen, nola izango dira musika matematikak, ez zaizkit matematikak gustatzen eta musika pila bat gustatzen zait. Baina egia da musika ez dela bakarrik, ez dakit, efimeroa den zerbait, ez? Badago horren atzean, badaude struktura batzuk eta noten artean dagoen
sentimendu hori matematikak dira. Orduan, erretut igual, bai, gustatzen zaizkit, baina ez dakit. Bai, eta injustu ere, musikaren teorian, harmonizazioak egiteko eta beste dauden arauak eta teoriak eta hori matematika hutsa da. Claro. Horreit oso hainbat lege eta arau eta horiek aplikatuz eta iaia formula matematikoak dira. Bai, eske formulak dira, baina ni txikiten egiten nuen horrela. Nahi dut kantatu eta horrela egin. Baina orain ikusten diot horri alde polita. Baina orain, lasaitu naizela egin. Bai, zen alduzu ez, nahi duzun sakontasun guztian alduzu, bueno, sakondu ez, nahi duzun mailara arte. Eta zenbat eta sakonago sartu musikan, orduan eta matematika gehiago, ez behar duzu. Hori da, telebistarik ez duzulako horregatik izan duzu hainbeste denbora, hainbeste gauza polita egiteko eta ikasteko. Hori da. Bueno, bikote, zer moduz, primeran moldatu zarete, ez da? Nola ikusi duzu zuen burua? Oso kafe goxoa. Oso kafe goxoa. Geratzen zait pixka eta ben. Ongi ikusi duzu zuen burua, eroso egon zarete. Oso gustora eta interesgarri azkenean horrelako pertsona batek hitz egitea. Asko du kontatzeko, Baina, bueno, Maialen, zu ere zara atzean geratzen, hemen ikusi du diska oparitu diozula. Hori bai, asko eskatzea izango litzateke hemen zuzenean abesti bat abesteko bazeniko? Noski, ni pozik. Bai, pozik? Ze ongi, guretzat plazer bat. Hori bai, euskaraz ez dut uste posible izango litzatekenik, ez da? Gazteleraz konposatu dut diska hau, orduan. Lehen ibilia zara euskaraz abesten, aurreko taldearekin entzun izan zaitugu, baina une honetan hemen bakarrik abesteko gaztelaniaz. Bai, aurrera, gustora entzungo zaitugu. Esker mila. Eta, bueno, Aitzel, mi esker baita ere hemen izateagatik, eta, bueno, beste bat arte, orain Maialeni entzungo diogu. Cuya mera existencia es revolución.
confieso, me gusta imaginarme como alguien me espera. Me gusta imaginarme como no soy la que observa. Ser hermosa y pintor, energía y motor. Sé que estoy muy poco a poco, que respiro por nada. Escribo menos y vivo más deprisa. Joder, solo quiero estar conmigo misma. Queda más remedio que vivir la realidad, dejarme llevar, empezar a ver con claridad. Joder, cada día escribo menos y vivo más deprisa. Joder, que solo quiero estar conmigo misma. Cumplir años no significa estar menos perdida, menos perdida, menos perdida, menos perdida, menos perdida. Ikusleok iritsi da agur esateko ordua. Aitzol eta Maialenen solasaldiarekin guk bezain beste disfrutatu duzuelakoan, ongi izan eta hurrengo astera arte. Agur! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.